baina gero esan duzu ospitala zauela, Bai. eta bertan bai zeudela Enfermerak, bai. Elortxokua pe bai, elortxokua. Gerrakin lotuta emakumeek zeitzen zuten enfermera, gero esan duzu, etxietan batzuk lagundu, erropak garbitzu. Enfermerak eguezen, Zasterixakua Pilar, tuvo mal mala suerte, izen zalako enfermera zan, eta eskondu zanien, da etorri zanien, piajetik, joan zin guardia zibilak eta hartu den adiroaren karzela. Pilar zelan. Gero, Zelan zeukan izena, Pilar? Pilar... Zazpi. Eloy Abadía. Me acuerdo de Eloy. Era Pilar Abadía, hermana de Eloy Abadía. El segundo no sé. Eta gero kartzelara sartu abien, Claro, zelan egon zan gorrixakin, ze gorrixa ziren, nazionalistak eta beste guztietan hazien gorrixak. Los rojos. Da eskondu zanien, Bilboko mutil bataz, elorrezera etorri zanien biajetik, hartuta kartzela ere. Ez da, nokain duko ban hori, zein akordo izako, baina hori bepasa. Ez da uinio kontetago hori. Ez da kontau, ez sekula.